Orduan, urtarrilean, ezin izan genuen eskertu guri gustatuko litzaitekeen modura elgoibartarrei emandako zure testigantza eta zerbitzua. Horregatik gaur elgoibartarrentzat hain berezia den egun honetan, esan dizuegu eskerrik asko egotxio. Eskerrik asko hainbat urtetan zure dedikazio eta zerbitzuarengatik. San Bartolome Toki elkarte honek beti eramango zaitu bihotzean. Ez utzi zuk ere gure alde otoitz egitearen. Guk ere zugatik otoitz egiko du. Decía, muchas gracias. Ánimo. Ánimo, no me he olvidado. Y a seguir firmes en esto, no os desaniméis y adelante.